Atxaldeon. Arratxaldeon. Eli, zuretzat lehenbiziko galdera, nola detektatzen da bullying kasu bat gaur egun? Bueno, gure eskolan bullying kasua detektatzeko, egia da, gelan bertan ikustea edo somatzea zailagoa dela, gehienetan irakaslearen aurrean ez alako gertatzen, baina batzutan tutorean aldetik informazioa iristen zaiola eta evidentziak edo informazioa jasotzen juten dela, orduan ikusten dunean ja kasu hori izan daitekela jazarpena, gure eskolan kibat aldera juten dira, ez da? Eta hortarako esan behar dut, hori ikastolen elkartean kiba metodoa erosi edo kontratatu zala Finlandian, eta hori da guk erabiltzen dugun metodoa. Orduan gero ikusten badugu tutoren aldetik igual informazioa iristen dela, izan daiteke ere askotan, gurason aldetik edo kanpotik etortzen zaigula informazioa. Ane, eta protokoloa martxan jartzen denean ze urrats jarraitu behar dira, gero? Lehen da bizi, biktimarekin elkarrizketatxo bat bideratzen dugu, bertan inpremaki batzuk betetzen ditugu Eusko Jaurlaritzak baita gure parte da, eta inprimaki batzuk bete behar dago behaien elkarlana sortzeko. Erasotzailearekin ere hitzaldi txiki bat sortzen dugu, hitzaldi horiek egin ondoren gurasoi jakinarazten diegu, gurasoek egia esan gurekin parte hartzen dute eta lagungarri izaten direla, eta jarraipen bilerak sortzen ditugu bai biktimarekin eta baita erasotzaileekin, azten zehar. Jakin dezagun nola jarraitzen duen, beraien harremana. Orain, aipatu dugu zerbaitanek, baina itxaso, biktima, bullyinga sufritzen duen biktimarekin, zen lan egiten da zehazki? Bueno, esan bezala esku hartzean hasten da lan bat, ez? Orokorrean beraiekin lantzen da nola dauden, informazioa pixkat eskuratu, eta gero gatazka edo gertakari hori eten dela eta bera hobeto sentitzen dela, ez? Konturatu behar gera, ohartu behar gera, eta batez ere landu behar dugu, eta batez ere ikusten dugunean gatazka hori eta jarraipen bilera horiek amaitu ondoren, arlo pertsonalean ere lanketa bat dagokiola edo ondo etorriko litzaiokela, horretan normalean saio batzuk izaten ditut eta baloratzen dugu pixka bat hemen lagundu ezaiokegun edo kanpo laguntza bat jaso dezan bideratzen dugu, ezta. Eta bullyinga egin duen horrekin zelanketa egiten da, itxaso? Bullyinga egin duenakin ere, esan bezala esku hartzean hasten dugu baita ere, eta baita ere aipatzen zaio, eten behar dela, gatazka edo gertakari hori berriro ez dela emango eta ez dela errepikatuko, ondorio batzuk ere jartzen saiatzen gera, beraik ikus dezaten, azkenean ondorio bat duela, ez? Egindako horrek edo sortzen duen kalte horrek ondorio bat izan behar duela, batez ere beraien jarrera alda dadin, ez? Eta horrez gain ere, hori da, arlo pertsonalean ere ikusten ditugun, lehen Maitanek aipatu den bezala, ez? Eta idoiak eta norbera ere ez da ondo egoten, ez? Eta orduan ondo ez gaudenean ere, komenigarria da lanketa bat egitea, bera ere hobeto sentitu dadin, eta berak ere, jarrera horiek alda izan. Eli, esku hartze horretan, gurasoen presentzia ere garrantzitsua da? Bueno, esku hartzetan hemen eskolan bertan gurasoak hementxe bertan ez dute parte hartzen. Baina lehenengo esku hartzea egiten dugunean, lehenengo elkarrizketa sortzen danean, ondoren gurasoi deitu behar zaie, eta informatu behar zaie, behaien seme alabak bilera edo elkarrizketa horietan egon diela, jazarpen kasu bati aurre egiteko. Gero, noski, hane komentatu duen bezala, askotan disgustu handia hartzen dute, hori izaten da orokorrena, eta gure esperientziagatik denak beti prest egon izan dira guri laguntzeko. Orduan zer eskatzen zaie? Etxean, danok hildo beretik jokatzea eta etxean ere seme-alabekin horrela hitz egitea, ez da? Eta jakina, beharra baldin badute gurekin bilerak egiteko aholkua eskatzeko edo dozein moduko laguntza behar dutela, gurekin ere bilerak egiten dituzte. Ane, lortu da garai batetik onera ikastetxeetan bullyingaren kontrako kontzientzia indartzea? Bai, lortu da.
batez ere biktimaren papera edo erasotzailearen papera errezagoa da jakitea zein dan, baino Idoiak lehen esan duen bezala gris hoiek edo tartean dauden hoiek indartu ditugu. Orduan, hoiek ere badakite zer gertatzen ari da inguruan. Orduan, hoiek badira gure laguntzaileak azken finean. Hoiek dira guri abisua ematen digutena edo badakite zer sentitzen duten, Maitanek lehen empatia hori asko lantzen dugu. Orduan, azkenen landu dana da erdian dauden ikasle hoiekin indartzea. Eta azkenean, bai, ekiditu da eta era batera, bai, hobeto dijo.